Kaixo, gu Malen, Maider eta Ane gara, eta gaur habitata bat egingo dugu. Habitata hau nire mamak egiten zuen, eta guk egin dugun aldaketa dekoratzea izan da. Habitat egiteko honako osagai hauek behar dira. Galletak, gurina, limoi daten sasta, arrautza, azukrea, limoi zukua, glas azukrea, ur hotza, galleta hautza, esne gaina, ahabiak eta gelatina. Habitata egiteko honako tresna hauek behar dira. Molde bat, ontzi bat, patata birringailua, irabiagailua, aga, iragazkia, koilara txikia eta paleta bat. Tartaren basa egiteko lehenengo galletak berrinduko ditugu. Galletak ondo berrinduta daudenean, 50 gramo gurin urtu botako dizkiogu. Eta naztuko dugu. Galleta eta gurinak ondo gastatu zaudenean, moldara botako dizkiogu. Lehenengoko, limoi daten sasta. Gurina. Limoi zukua. Bigo lingo. Arautza. Eta azukrea, lapikoan jarriko ditu. Gero, berotzen jarriko dugu, espatularekin nahasteari utzi gabe. Eta masa loditzen denean, hotzitzen utziko dugu. Bitartean, 5 gelatina hauek banaka uretan sartuko ditugu. Orain 200 gramo abi egosiko ditugu, eta beste 25 apaintzeko utziko ditugu. Ahabiak behin egosita patata berentzailetik pasako ditugu. Orain ja masa solido dagoela, bolan sartuko dugu. Behin 350 gramo esne gain botata, irabiatzen hasiko gara. Bitartean, glas azukrea botako dugu. Orain, 2 gelatina lamina txerri botako ditugu. Orain, lehenko kurda esne gaia lotuari botako diogu. Orain, nahastatu egingo dugu. Orain, egin dugun nahasketan moldera botako dugu eta oskailura sartuko dugu 2 orduz. Orain txukun jarriko dugu. Orain 2 orduz gutxienez ikusgailuan sartuko dugu. 2 ordu izozkailuan pasata, moldetik aterako du. Behin tarta moldetik aterata, apaintzen hasiko gara.